Ekonomia aldatu egin da, merkatuak aldatu egin dira, agintariak aldatu egin dira, gobernuak aldatu egin dira eta kutxak aldatu egin dira. Gu ere aldatu egin gara, baina geure izaerari eutsi diogu. Hemen lan egiten dugunok bazkideak gara. Hemen irabazten duguna hemengo familia eta enpresetan inbertitzen dugu. Kutxa kooperatiboa da geurea. Horregatik, inoiz baino gehiago, gauzak egiteko beste modu bat badela uste dugu. Euskadiko Kutxa, bada beste modu bat.